denak emanda. Denboraldia daramate horrazpian. Luzeegia gauza onerako. Kezkatuta nago, ni ere bai, oso. Bani ez, andereñoa ondo dela, autobusari etzaio ezer txarrik gertatuko. Agian ez dago bere esku, Wanda. IMI-ak pertsona oso altsuak dira. Pertsona oso altsuak? Nik uste nuen ibilgailuen mantenimenduko ikuskatzaileak zirela. Halaxe dira, Ralfi. Baina Carlosek esan nahi du, txatar pertsona oso altsua dela. Biak da, Ralfi. Ikuskatzailea eta altsua. Txatar jauna, oraindik, sasoionekoa dago ez duzu uste? Zeri esaten diozun sasoi honekoa, honenak emanda nire antzera. Pintura janda dauka, kolpeleon gailua mailatuta, eta kapotak meteorito batek jo duela ematen du. Bai, badakit ez da zoragarria. Motorra ere antzera dauka. Hala uste duzuzuk, baina usteak erdia ustel, motorra primeran dabil. Ez dakit nola. Bujiak zikinduta dauzka. Miraria da martxan jartze hutsa. Txatartegian egon beharko luke. Alderantziz, txatar jauna. Nire autobusak guztiz da fidagarria. Eta gainera oso segurua. Tira, segurua bere garaian izango zen. Horregatik, txatartegira eramateko gomendatzen dizu. Ene bada, txatartegira bidali nahi du. Ez da pentsatu ere, gure autobusa ez. Badakit gure autobusaren itxura ez dela oso ona, baina benetan esaten dizut ez daukala ezertxo ere. Gehiago esango dizut, halako magia bat dauka. Magia? Tira, andereñok izkurne. Segurtasunaren eskuliburuan ez da magia konturik aipatzen. Proposamen bat egingo dizut. Zergatik ezatoz gurekin errepidean azterketa bat egitera. Ikusiko duzu ze ongi dabilen nire autobusa, hasi motorretik eta iestuturaino, txatar jauna. Sentitzen dut, bulegora itzuli behar dut. Ibilgailuen mantenimendukoen artean urteko ikuskatzaile saria jaso behar dut. Entzun dut bai, zorionik beroenak. Zure alde eman nuen botoa. Benetan? Eskertzen dizut. Tira, ez daukagu bueltatxo bat egin ezinik? Aurrak, erabakiak hartzeko garaia da. Sartu saltxan eta doala txatar jauna txango bat egitera. Autobusera! Autobusak proba gainditzen ez baduze? Eta motorra gelditzen bada? Zer, eroso zoaz, txatar jauna? Txantxetan ala, aukiak ondatuta dauzka eta balaztak berriz ala moduzkoak. Baina nolako indarra daukan. Ekangoa zela ematen du aldapangora, ez duzuzte? Errusiar mendian ibilaldi goxoagoak egin ditut. Ez dakit zergatik egin dizudan kasu. Txatartegia ere leku honegia da honentzat. Etzait bat ere gustatzen gure autobusa hitz egiteko duen modua. Agian zenbat maite dugun esaten badiogu, iritzia aldatuko du. Ez dut uste, Phoebe. Txatartegira bidaliko du galarazten espadiogu. Lasai, ziur andereñok zerbait pentsatu duela honezkero. Nik baietz esan dut, baina ez dakit ba. Aienez errote dudan. Banekien, enizun jaramonik egin behar. Banekien enuela etorri behar. Enaiz saria jasotzera iritsiko. Tori kapela, txatar jauna. Ez dakit ba zer duen autobusak. Motorrak ez du ibili nahi. Aski da, nahikoa da! Honenak egin du. Garabiari deituko diot. Txatartegira zuzenean. Bere nator. Txoratzen jartzen naiz honelakoak gertatutakoan. Eguna alaitzen dute. Zer egin behar dugu? Autobusik gabe utziko gaitu. Martxan jartzen badugu bera itzuli aurretik ez. Arin, andereñok izkurne, arin! Zarata txegina autobusa, baina zarata egokia ote da.
Agian txatar jaunak arrazoi du eta gure autobusa hondatuta dago. Ez da pentsatu ere, Tim. Ez diogu gure autobusari utxegingo. Martxan jarri behar dugu. Baina nola jarriko dugu martxan espaldin badakigu nola ibiltzen den. Nik badakit nola ibiltzen den. Gutxi gora bera. Motorraren bidez mugitzen da, ezta? Eta motorrak ibiltzeko gasolina erretzen du, ez da ala? Gutxi gora bera ez, horrelaxe da. Eta bota diogu gasolina abiatu aurretik. Bai, baina gasolina depositoa atzean dauka. Eta motorra berriz aurrealdean. Nik banekien. Behar bada. Arazoren bategatik gasolina atzealdetik aurreraino iritsi ezinik dabil. Gasolinaren bidea jarraitu albagenu? Jakingo genuke zer duen. Eta nola jarraituko dugu, Dena prest, Kixa? Bai. Adior! Galdetzea ere, kanpo ekintza da hau, ez da ala? Begiratu alde honetik, Arnold. Autobusa konpontzen badugu, agian ez dugu beste kanpo ekintzarik edukiko? Az gaitezen, autobusa salbatu behar dugu. Eman, muski! Aizu ez, zer da hau? Zer gertatzen da? Noragoaz! Ezagutzen dut usain hau. Gasolinarena da? Niri ez zait baterak gustatzen. Ohitu egin beharko duzu. Gasolina deposituaren barruan gaude. Aizue, galdera da, nola joaten da gasolina atzealde honetatik aurreraino, motorreraino? Hortik! Gasolina tunel edo tutu batetik igarotzen da. Cristobal Kolonek Amerika aurkitzera abiatu zenean esan zuen, lez? Abia gaitezen ezagutzen ez dugunaren bila! Guazen! Hartu arraunak marinelak eta goazen ziztu bizian! Boga! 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 Azkarrago! Azkarrago! Zenbat eta harinago galdu iztatik autobusa, hobe! Kizkurne muskiri deika, kizkurne muskiri deika. Erantzun, mesedez? Gasolina depositua utzi eta tutuan sartzeragoaz. Erne orain, prezaudete? Sartu! Tutu ez du xamarra da hau. Gasolinak ez du leku handirik behar motorrera iristeko. Begira hor aurrean. Gasolinak bere bideari jarraitu nahi dio, baina oztoporen bat aurkitu du. Nire irudipena da, edo kakauete gurinaren usaina hartzen dut. Kakauete gurina da! Behar bada honesek ez dio usten gasolinari motorrera iristen. Eta gasolinarik gabe ezin motorra martxan hasi, hori data! Egin bidea gasolinari! Baina nolatan dago hemen kakauete gurina? Galdera ona! Txatar jauna! Ia heldu gara, sakatu! Esan dizut saria emango didatela gaur? Birritan! Oh. Bidea libre andereño Kizkurne. Gasolina aurrera doa berriro. Motorra martxan hasiko da ez da andereño Kizkurne? Tira, laster ikusiko dugu. Eser zaitezte. Eman giltzari, muski! Non gaude? Motorraren barruan gaude, andereño? Teknikoki ez. Muski karburadorera bultzatu gaitu. Nire lekurik gogokoena da. Jarraitu ponpatzen, muski! Ez dut ulertzen. Gasolina pasatzen da eta motorra ezin martxan jarri? Behar bada gasolina baino zerbait gehiago behar duelako. Agian hotzegi egiten du gasolinak funtzionatzeko. Bai, aire lasterra nabaritzen da hemen. Zirrikitu horretatik dator, hor goitik. Alaxe dator bai, Tim. Airea! Jakina ba, gogoratzen zarete suari buruzko atalaz? Airea behar da gauzak erretzeko. Eta motorrak gasolina erretzen duenez? Motorrak gasolina eta airea behar ditu ibiltzeko.
Hemen ez da aire handirik sartzen. Zerbaitek zuloa isten duelako. Kakauete gurinezko sandwichen batek? Inoiz eman dizute saririk? Isildu bengoz eta utzi da zubakian lan egiten, ados? Bai, jakina. Ederra kontua. Ni hemen zuei den hori eusten, eta neuri otu zeitorrea egitea. Ui, ondo itxatxita dago bentzat. Ia, lortu dut. Listo. Ai! Kontuz! Zer izan da hori? Ai, oiene! Garabia! Garabia etorri da! Atoian eramango gaitu! Kontuz erori gabe! Orain baditugu gasolina eta airea. Behar bada jarriko da motorra martxan. Eragin giltzari, Muski! Muski! Nira, Muski! Ez utxegin guri orain! Txapeldunak hazi egiten dira zoritxarrean. Honelako unetan egiten dira eroiak. Eragin giltzari, Muski! Itxaron, txatarpila horrek ibili egin nahi du. Uste nuen laguntza bila joan zirela. Aizea ere badau! Beraz, hemen hasten dira airea eta gasolina. Eta nora joaten dira gero? Hainbeste birarekin, zorabiatu egin naiz. Tira! Sakatu pedalari, Muski! Ai, non gaude orain? Uste dut itxita geratu garela. Zerbait gertatzen da, Muskik ez dio giltzari ematen. Non ezkutatu dira denak. Entzuten aldi da zue! Lepoa egingo nuke motor honen hotsa entzun dudala. Ha, lan gehiegi egiten dut nonbait. Tira, goazen hemendik. Hobe nuen bai gaurretxean geratu banintz. Aizu, itxaron! Itzuli hona! Saria jaso behar dut! Holako diskurtsoa prestatuta neukan. Enintzen ba alferrik arituko. Lagundu! Aizue, lagunak! Ez dakit hor behetik entzuten didazuen, baina atoian garamatzate. Oiene, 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 nene. Non dago Muski? Ez dakit! Kizkurne Muskiri deika. Zilindroaren barruan gaude. Muski, saiatu berriro giltzari eragiten. Akabo, oraingoan bai gureak egin duela. Dena iretzat, Mike. IMI-ak zanpatzeko esandik. Zer gertatzen da orain? Ze izan da hori? Arnold naiz, txatartegian gaude. Zer egingo dugu? Zer egingo dugu? Zer egingo dugu? Neuk baneki, neuk baneki. Ah! Ez, gelditu! Utzi guzu jaisten! Arnold, zer gertatzen da hor goian? Hemendik agudo ateratzen ez bagara. Txatarrare bihurtuko gaitu. Entzuten dizugu, Arnold. Muski, erantzun mesedez.
Badakit zaila dela zuretzat, baina giltzari eragin behar diozu. Mugitzen ari gara! Bergon deizula, Muski! Ara, igogailuan goazela ematen du. Zeraren usaina, gasolina usaina. Egia! Horren gasolina guri jarraitzen digu. Ez estutu aurrak, horrela da pistoien kontua. Behera doana, igo egiten da. Jarriko ote da motorra martxan. Jarri behar luke, Ralfi. Hemen ganbara epel honetan nahasten dira motorra martxan jartzeko behar diren 3 osagaiak. Gasolina, airea, eta 3. Kontuz, zanpatu egingo gaitu! Ze gertatu da? Ez da ezer gertatu. Motorrak ez dauka ibiltzeko asmorik. Gutxienez ezkaitu ore bihurtu. Gaildik, zanpatu egingo gaituzu. Atzera, ez jetxi hori bestela damutuko zaizu. Ez dut ulertzen andereño Kizkurne. Gasolina daukagu, airea daukagu eta lere autobusa ez da hasten. Agian motorra erreta dauka. Badakit zer falta den. Motorrak erre egiten du gasolina gogoratzen. Eta erretzen hasteko modua aurkitu behar dugu. Nire ikerketen arabera, kontu handi zibili behar da gasolinarekin oso erraz hartzen duzuta. Alaxe da, Dorothy. Izan ere txinparta txiki bat nahikoa da sutzarra hasteko. Gasolina, airea eta txinparta, hoiesek dira 3 osagaiak. Txinparta esan duzu? Eta bugiek ere txinpartak ateratzen dituzte, ezta? Horixe ondorio estandagarria, Carlos. Baina nik ez dut txinpartarik ikusten. Ez ba, bugiak kakahuete gurinez estalita daudeta. Ez ba, beherantz goaz berriro. Garbitzera noa! Ai, ene, gasolina eta aire gehiago dator. Ez askatu, Carlos! Bergon deizula, Carlos! Zuri esker bugia garbia dago. Lantegi zikina da, baina norbaitek egin behar zuen. Begira zenbat gasolina eta aire ari den sartzen. Ea orain martxan jartzen den motorra. Erne, leku zaldatzera goaz da. Itxaron pixka bat nolakoa izango da sua, oso handia? Erretako gasekin bidaiatzen dugun bitartean, gozatezakun iestutuan. Kebitxi eta sorpresa beltzugariren tunel honek, isilgailu izeneko metalezko laberintora eramango gaitu. Lortu dugu, andereño Kizkurne, motorra barabil berriro. Baina osta hasi da. Atera dezagun autobusa agudo! Ea, Muski! Emaiozu aldaskopioari! Hau ez zait batere gustatzen! Gasa eta airea nahaztu ditugu. Txinparta bat gehitu eta BUM! Autobusa martxan hasi da berriro. Muski, primeran egin duzu. Gora gure Muski! Gora gure Muski! Itxaron, non dago Arnold? Hor, karburadorean. Oi, Zilindrorantz doa. Orain berriz iestututik barrena doa. Arnold, ondo zaude? Bai, andereño Kizkurne. Nahi alduzue kakahuete gurin sandwicha. Arnold! Kakahuete gurina ipatu duzunez, non da txatar jauna? Berehala igoko zaitugu, txatar jauna! Eutxi ondo gero, txatar jauna! Hori data! Baina, andereño, ez
jakin behar gure autobusa magikoa dela. Ezin du jakin ikusten ez duena. Ez duzu uste? Distraitu pixka bat. Ondo zaude, txatar jauna? Haze beldurra pasako zenuen, Utzi da zu kapela ondo ipintzen. Hautsez josita zaude. Tira autobusa, aurrera. Utzi da zue! Utzi da zue! Bai, arraroa. Garabia bat ikusi dutala iruditu zait. Igo, txatar jauna. Oraindik saria jasotzeko gara izabiltza. Zer, uste dut barkamena eskatu behar dizuedala den hori andereñok izkurne. Nire izebazarrak esaten zuen lez, motorronak aurrenekoan piztu behar du. Autobus magikoa, mesedez? Autobus magikoa? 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 Mesedez, erantzun autobus magikoa? Autobus magikoa, ekoizlea naiz. Kaixo, motorrari buruzko atala ikusi dut eta txartxarra izan da. Galdera bakar bat. Nola nahi duzu sinestea andereñok izkurnek eta ikasleak bizirik iraun dutela motorraren barruan hau martxan zebilenean. 1000 gradutik gorako temperatura izango duta. Bai, badakigu. Motorra ibilera gertutik erakusteko egin dugu hori. 1000 esker deitzeagatik. Autobus magikoa? Ekoizle altzara. Zuri laguntzeko. Zer nahi duzu? Motorrari buruzko atalean kakahuete gurina erabili duzue motorra ondatzeko. Ez alda erge txamarra. Baliteke bai, baina ziur ondatuko lukeela. Eta txikle batek? 1000 esker deitzeagatik. Ez zait bururatu. Autobus magikoa. Eskerrak harrapatu zaitudan. Nire aita ibilgailuen mantenimenduko ikuskatzailea da, eta esan dit gasolina oso arriskutsua dela, eta ez helduek ez aurrek ez dutela horrekin jolastu behar. Alaxe da, Dorozianek ere esan dien lagunei zilindroaren barruan zeudenean. Egia, ahaztu egin zait. Ez dio axola, zenbat eta gehiagotan errepikatu hobe. Itxaron pizkat. Kontuz gasolinarekin, muski! Beste galderaren bat? Motor batek ez aldauzka zuek erakutsi dituzuen, baina askoz pieza gehiago. Mordoa. Radiadorea, motorra gehiagi ezberotzeko, bateria, bujiak txinpartak eragiteko, baina ezin ditugu denak erakutsi ordu erdiko programa batean. Geroxeago deituko duzu? Muski! Muski! Itzaldu hori! Ez dute zer entzuten? Autobus magikoa. Ekoizlea naiz.